dira eta hasi ingo, gero ez duzutzeko. Ez daukat asko aurre ikusita, baina gero beti duzatu egin. Gustatuko lizaik ikusinez, kontua dukatzea, bueno, batetik pixkat kezka batekin hasten dut gaurko saioa, zaila egiten delako ebaluazioa bezalako gai baten inguruan hitz egitea, eta gero publiko desberdinak zaudete hemen, batzuk eskola txikitan esperientzia luzea duzue, beste batzuk berriagoak zarete, eta eskola txikitan esperientzia luzea duzuenok gai hau modu batera, bestera, askotan tratatu izan dugu gai bat izan da, bai zehazki gai bezala hartuta, eta baita bezala beste arlo guztiak lantzen genituenean ere gai hau eten gabe hartzen da, ebaluazioaren gai hau. Orduan gerta daiteke, urte batzuk eta antzituzuentzako, nik esaten ditudan gauza asko ez izaten zentzat berriak. Orduan, gauza berrien bidea bintzat alde hortatik kontutan hartu, zaila izango da niretzat gauza berriak esaten. Baina, horregatik, saioa interesanteagoa egin nahian edo, alik eta saio hori interaktiboen antolatzen saiatzen ez, bai? Aurreko saio batzuk izan dira askoz txarra ereduagokoak edo, eta gehiago parte hartu dute, zuen interbentzioak oso esker honez hartuko ditu. Azaldu nahi zuet gaur hasiko duguna, gaur aurkezten hasiko garena, hiru saio osatuko duten ziklo batekin edo itxiko da, ez itxiko da, bai? Hiru saiotan aurkezpen oso bat bezala geratuko zaitu. Nik gutxi gorabehera egin dugun lanaren marko bat edo osatzeko ahalegin egingo dut, gero aurkeztu nahi dizuegun proposamen hori marko horren baitan txukun geratu dadin, bai? Holako estandar baten antzeko zerbait markatu, ebaluazioaren inguruan, eta gero bakoitzak pixkat ere eskolara hori ekarri ahal izan dezan. Pentsatu genuen, badakizue, jakingo duzue, baina duela urte batzutatik hona ebaluazioaren proposamena hobetzeko edo aritu gara konpetentzien lorpen adierazleak ikasle batek bere ikaste prozesuan zehar lortu ditzakeen kompetentzia horiek markatu edo ikusteko edo aztertzeko zein lorpen adierazle zehaztu genitzakeen pentsatzen eta proposatzen, eta batzuk zenbait kompetentzia kasu honetan hizkuntzetakoak eta matematiketakoanak nahiko ondo zehaztuta dauzkagula iruditzen zaigu dagoeneko, bai? Eta zuei aurkeztu nahi ditugu, baina hau gabe, formazio hau gabe eta aldez aurreko proposamen hau gabe, iruditzen zitzaigun besterik gabe herramienta bat eman, eta herramienta hori zuen eskutan duzea eskat aldrebesa. Eta horregatik, proposamen honen barnean sartu dugu. Eta aldi berean, importantea iruditzen zaigu, lan talde hortan egin dugun prozesu guztian atera zaizkigun galdera batzuk ere zuek buruan ibiltzea etengabe, bai? Planteatzen ditugun irizpideekin ea ados zaudeten edo ez, irizpide horiek zehazteko edo irizpide horien garapenaren adierazleak markatzeko jartzen ditugun adierazle horiek egokiak edo lagungarriak egiten zaizkizuen edo ez, bai? Orduan nahi dugu aurkezten zaizuen guztia zalantzak jartzea, neurri batean, bai? Zuek ere guk bizi izan dugun prozesu berdina bizitzen saiatzeko edo berdina edo antzekoa edo prozesu horrek ekarri dizkigun gauza on batzuk zuek ere ezagutu ahal izateko. Eta gaira iritsi aurretik, pixkat reflexiorako joku bat egitea proposatzen dut, bai? Joku honetako erabiliko dugu Kahoot.it edo aplikazio bat, ordenagailu, internet eta erabiltzea. Behar zuen bakarra da, smartphone bat, bakoitzak berea baldin baduzu ez zoragarri, interneterako konexioa behar du, ez baldin badukatu interneteko konexiorik, wifi-a badago, eta sartuko zarete, izen hori idatzita, Kahoot.it holakoxe pantalla batean. Eta egingo dizuet ebaluazioari buruzko gaia denez, egingo dugu azterketa bat. Hainbat galdera egongo dira eta galdera horien erantzunak eman beharko dituzuet zuen tresna horiek erabiltzen.
kahoot.it. IP. Zagin dinok ezagutzen duzuen, igual duen eskoletako igual ordenagailuak ere erabili daitezke, hau da, asko tresna hauek gero eta gehiago dituzte gure eskolako ikasleek ere, baina eskolan ez, zorionez oraindik behin izan dut, eta sartu daiteke horako, oku moduan planteatzeko zera. Kahoot idatzi duzuna, .it, hor goian jartzen duzue kahoot.it. Guain emango dizut pina, lasi. Baina nahi duen guztiok leku hortara iristea gutxitan, bai? Txoin egin dugu, bai? Kanpo genduzen zaten bezala, hasieratik ja kanpo genduzen da, bide txarra asko balotzeko da. Azkera sartu zaitzen ontza eta egin zuen esaten azterketa bat egingo dugula ebaluazioaren behin. Eta hortako sartuko dugula gure telefono smartphonea edo daukazuena kahoot.it webgunean interneta erabiliz. Nahi baldin baduzue wifi-an konektatu ez du, honek ez du datu konsumo handirik, baina baldin baduzue wifi-an konektatu hartzen du wifi-ko lasaitza. Eta sartu da zaudetenean, denbora pixka batera zenbaki bat emango digu, eta zuek zenbaki hori sartu da. Hortxe dagoezu zenbakia, 8-4-7-2-5. Eskatuko duzu izen bat hartzeko, berdin izen jartzen duzu, ez da importantea. Gero ez dira ateratzen emaitzak, emaitzak ateratzen dira gero zenbak ez dira emaitzak. Izen bat emaitzak guztiak iratzen dituzuen erantzunak ere galderen erantzunak anonimoak dira, orduan ez dira inun gordetzen, ez daukate, orduan lasai erantzun. 10 galdera dira zuek jakinaren gainen eroteko. Eta galdera bat egin ondorenean, agertzen dira bi erantzun, bi kolorekin. Batzutan 4, bai? Erantzun kopuru desberdin, kolore, kasu hortan 4 direnean 4 kolore desberdin. Zuen pantailetan agertuko dira kolorea bakarrik. Oda, erantzuna hemen irakurri behar duzuet. Bai, beste biliko zarete mobilan erantzuna bilatzen, ez duzu bilatuko hemen erantzuna irakurri pantailan eta kolorea mobilan erantzun behar duzuet, bai? Erantzun guztiak agertuko dira hemen, bai? Modu kolektiboan, hau da, guztiok ze erantzun dugun, da kopurua bakarrik erantzun guztiak, bai? Galderak konprometituak diren edo ez galdetu dizelok, eta neurri batean konprometituak dira, baina, bueno, ez duen bizitzako ondorio larritik ez dura izango ere, bai? Orduan da zaio. Eta gero ez dago erantzun zuzen eta okerrik, bai? Erantzun guztiek balio dute. Zaizu X bat agertuko guztietan, tik bat agertuko zaizu, bai? Bueno, prest bali bazabete, galdera irakurtzeko lasai denbora dago. 60 segundu ematen ditu galdera erantzun. Bueno, galderak irakurtzeko ez, erantzunak irakurtzeko denbora dago, bai? Galderak ditu 10-15 segundu irauten du galdera irakurtzeko, eta gero erantzunak aztertu ditzazu, eta pentsatu ere bai 60 segundu. Behin guztiok erantzuten duzuenean, bukatu ditena, bai? Bueno, hasi ingo gara,
Lehenengo. Nik uste denbora asko kontutan dago asko zintzetela eta... Nik uste kontutan denbora asko pasatela eta horreatik atea da, ez? Aldea, bai? Hala ere importantea da betik horreako sartzea, bai? Pero bueno, bi horietan, ez da bai da, handirik ez dago, ezta? Alerea agertzen gari. Evaluazioa kalifikazioa da, esaten duzuena, gehiengoak ikusten zuen, evaluazioa ikaste prozesua aztertzea dela, bai? Ebali badete berriz patxan, zenbakia, nire ez oso, zertzen dute, jende asko kanpoan? Bai, zenbakia, zortzi, lau, zazpi, lau, bai, saiatzen ez dut, zuzartuta zaude horrein berriz? Ni sartu naiz, baina hemen pina jartzen du. Nola ez da, Eta berriz erantzun behar da. Bai. Zer da evaluazioa? Ez da erantzun behar. Ez da erantzun behar. Evaluazioa kalifikazioa ere bada, evaluatzen duzuenean kalifikatzera ere behartu zaudete, eta kalifikatzen duzuena. Pero bueno, batek iritziz aldatu du igual, gehiengoek, badakizu, batzutan masa, mugimendu handiek, iritzi aldaketak eta gertzen dituzte, bai? Bueno, bigarrena egingo dugu.
Ikusten da desberdintasuna, ezta? Lehen aipatu dugu zer da ebaluazioa eta guztiok esan dugu ebaluazioa ikaste prozesua aztertzea dela. Eta orain, zer egiten dugu ordea, bai? Nolabait ordea batekin zetorren galdera hori ez, eta zer egiten duzu zuen eskolan ebaluazioarekin. Eta dago, igual bezaldera pasatzen den aldetxo bat, ezta? Norbaitek guzti nahiko luke esaten igual aldaketa hori zertan oinarritzen duen, edo zerbait izango lukeen, hau sartzen da. Begi zalantza izan dituz, biak zen dira aukeratu ez da? Bilak egiten ditu, baina gero esan du, baina azkenean nota bat hartzen dugu. Baina jada ere prozesua ikusteko duela. Gure taldean prestatu dugu saio hau, eta zalantzen artean hori egontzen ez, hirugarren erantzun posible bat jartzea, esateko biak egiten ditugu. Baina, klaro, politikamente korrektu egia ikusten genuen, eta puntu guztiak gura erantzun duzuela pentsatzen nuen, eta nahi genuen horrako zea hori sortu, ez da? Bai? Politikamente korrektu, hoi baldin bada erantzuna, ez? Biak egiten dituzuela. Hoi ateatzen bada, igual. Aurrera egin du, bai, guzti. Igual gehiago eskatzen duenek gehiago guztitzea eskatzen du. Oda, batek bisio handiagoa edo beste bisio handiagoa hartzen duenean, segurtasun gehiago esango genuke ez guk egiten duguna da ikaste prozesua azten. Benetan. Eskat hori bilatzen du bi galdera horien arteko zer. Ia guztiok kontuan, ebaluazioa oso ikustegi global batetik ikusten duzu, hau da, prozesu osoan dauden eragile desberdin guztiak analizatzen nik, bai? Ikasleek zer ikasi duten behatzea gutxura bera da, ez dakit nik guk galdera nahi izan genuen bentsat, nora iritsi den behatzea. Eta behar da igual horrek lotura gehiago izan dezake kalifikazioarekin, nora iritsi den behatze horretan erautzen bali magara soilik. Baina hori ere behiratu behar da, nora iritsi da, edo jakin behar dugu. Hurrengoa, hemen ere bat aldatu behar da,
gehienok aurren prozesuaren inguruko evidentziak kasu eta konpartitu. Horrek, neurrian behin, nolabait biltzen dituelako besteetako atal batzuk. Hau da, noizean ebaluazio bilerak egitea horren barruan sartu daiteke. Hiruileko bukaerako bileran emaitzak aztertzea eta baloratzea ere horren baita sartu daiteke. Gure lana birplanteatzea modu personalean, aita esaten da modu personalean, hau da, igual individualki egitearen arrisku horiek aztertzeko, ez? Taldean egitearen aberastasuna kontutan hartzeko. Aurre egingo dugu, zerbait komentatu nahi berdin badizue, lasai ere. Bosgarrena. Ikasprozesuaren emaitza adierazteko modua, uste erantzun netzat polilla da, baina egia da bestea ere gertatzen da. Eta sarritan egiten ditugula konparazioak. Eta sarritan jartzen ditugula bikainak neurri positiboan jarrita, ongiei begiratuta. Hau da, norbait bikain da beste bat ongi da, ez behar bada bere prozesuaren handik. Eta norbait gutxi da, tamalez, beste batzuk ongi direlako. Eta beste batzuk bikain direlako. Orduan, konparaketa horiek ere hor daude. Orduan, nik hasiera markatzen duenean ikasprozesuaren eta kalifikazioaren arteko desberdintasun hori, batez ere, hortan nazionartu nahi duzke. Hode, ikasprozesuaren emaitza adierazteko modu bat baldin bada kalifikazioa, uste dut, lagungarria dela. Lagungarria izan daiteke. Baina, ikasle desberdinen arteko prozesuen emaitzak konparatzeko, eta gizertan laguntzen digun, lagundu. Urrengo. Hau zeigarrena. Ikasprozesuaren emaitza baloratzen duzuenak zarete gehiengoak, eta zorionak nire aldetik. Eta ez duzuenak kalifikatzen ere asko zarete. Hori ere zorionak. Gero besteak gutxiago daude, lehen kalifikazioaren hartzen diogu hori ere ez da agertzen, eta ikasle desberdinen prozesuaren emaitza konparatzen dugu. Hau ez da bai darako dituzte gai interesantea da. Interesantea da gai hau, ez behar bada gaur ez da bai datzeko, baina bai, proposamenak aurkezten ditugunean, bai hizkuntzetakoa eta bai matematiketako proposamenak aurkezten ditugunean, gehiengo horrek erantzuten duzuen ikasprozesuaren emaitza baloratzeak zer suposatuko lukeen kalifikazioari dagokion arlo hortan.
jarri beharko genituzke kompetentzien balorazioa, gogoan hartu behintzat, hurrengoan zuek etortze bali mazaiz. Hurrengoa, zazpigarrena. Gehiengoak ezetz, eta baiezkoa. Zaila da, ez? Bakoitza bat, Ni neronek ere zalantza dudalako baiezkoa eta ezezkoa artean. Zalantza ez lehengoan adibidez eztabaidan aritu ginen saioa prestatzen ari ginean da, eta atera zitzaigun gaia, ezta? Da baiezkoa eta ezezkoa, eta gero komentzitu ninuten ni ezezkoaren alde, zala beharrezkoa. Argudio nahiko eman zizkiaten, esanez, ez, nahiz eta hola egin ere ez dala beharrezkoa. Ez da nik esaten duen terminoetan egin ere ez dala beharrezkoa. Bera ezer, ondorio ez positiborik, ez negatiborik, egiteak edo ez egiteak. Hala ere norbaitek bai hori adierazi nahi duenak guzti nahiko balu zergatik bere ustez beharrezkoa den aztertzen hitz egiteko edo derrigorrezkoa da. beharrezkoa dut. Ez, baina derrigorrezkoa. Derrigorrezkoa, ez dira nahi. Aurra egin dugu, Venga, zortzi. Azpimarratuko nuke behar diren moldaketak egitea ere oso importantea da. Batzutan soilik gelditzen gehalako ikaste prozesuaren analisi soilean, ondorioak ateratzera aileatzen gara, baina gero gure sistema hain itxia da hain antolatu daukagunean batzutan zenbait muga gainditzeko gai ez gara. Eta zenbait muga gainditzeak behar bada antolaketak guztia mugitzea suposatzen duelako. Hortan dago desberdintasun hori, bai? Badakit galdera erantzunak irakurri dituzunean esan batzen dut, biak egiten ditugu neurri batean. Baina batzutan, sentsazioa da, hausnarketa, ondorioak eta asko ateratzen ditugula, baina gero behar moldaketa soilik askotan egiten direla individualak, banakakoa. Behar bada ez beste sistematikoak edo taldekak antolatzen diren. Bederatzigarrena.
guretzako bakarrik egiten den gauza bat ez da. Ere badaude erantzun batzuk, bai? Adierazten duenak guk hiruhilekoan bukaeran bakarrik egiten dugu ebaluazioa. Eta orduan hartzen ditugu erabakiak edo behar bada orduan ere ez. Bai? Bueno. Bukatzeko, azken galdera, hau ere konprometitu da. Gehiengoa bai, hori egona da, egingo guztora egote ebaluazio prozesuekin, zati bat, bai? Erdia baino gutxiago, ez da opozik, bai? Hala ere hemen aukera daukazue aldaketak egiten hasteko, baina hori interesantea da, zer emaitza txukuna, horrek esan nahi du bideo honekin batzera, bai? Bueno, bi proposamen, nahi baldin baduzue erabiltzeko sistema interesante bat izan daiteke igual ikasleekin batera ez hainbeste zer ikasteko edo, baizik eta gehiago igual eztabaidak sortzeko, bai? Holako gai kontrajarriek, erantzun kontrajarriak dituzten galderak eginez, erantzun desberdinak egin du ikasleak taldetan edo talde txikitan jarrita, eta igual interesante izan daiteke holako proposamenak egin, bai? Bueno, oain egingo dugu talde lan, bai? Guztio batera saiatuko gara, ebaluazioa zer den definitzen, bai? Pixkat egin duzuen nolabaiteko refleksio bat, galdera hauen bidez eta orduan eskatuko dizuet, lehenengo denbora motz batean, minutu batzutan, personalki pentsatzeko, eta nahi baldin baduzu idatziz jasotzeko zer den zuentzat ebaluazioa, jaso hitz batzuk, esaldiak, definizio osoa nahi duzuena, eta gero, niko monaiz apuntatuz zuek esaten dizkidezuenak, lehenengo talde txikian egingo duzue, gero hirukoteka, bikoteka, erosoen zaudetena ez, areatzen mugitzen, komodoen zaudeten moduan bilatu lankideak edo taldekideak elkarrekin, proposamenak elkarrekin konpartitu zer den ebaluazioa definitzeko, eta denbora bat pasatakoan, nik jasoko ditut eta hori txetxiko ditut guztia jasota gelditu da, bai? Gero hortik, saiatuko gara, ni daukadan proposamena horrekin batera uztartzen, bai? Oda, zuek dituzuen usteak eta ni proposamena dizkizuedanak nun lotu ditzakegun aztertzen, bai? Orduan, minutu pare baten modu personalean pentsatu, gero konpartitu, eta gero tarte bat hartzen dugunean, esango dizkidezuen dut eta nik jasoko ditut, bai? Zer da ebaluazioa zuentzat? Asi hori agintzen, bai? Zer apuntatu duzuen, harik hemen hartzen dut ditut, gero reflexioko gobertak ditu egin eta lehen hori hartzen dizkat egin ezagun sakontzen, bai? Atzeko talde handitik hasiko naiz, bai? Jaso, Isa, Leire, Idoia eta Amaia zaudeten taldetik. Orduan, zuek jaso duzuen alizkate, ez dakit nola jaso duzuen, definitu duzuen osori, hitzen batzuk bildu dituzuen, gaiari buruz asko sakondu duzuen. Kontatu. Aitzan ebaluazioari buruz edo? Pixkat. Pixkat? Bai. Harreman honak egiteko ere balio dut. Eta gero gauza asko zitzen deure bai, tresna da prozesu bat ikusteko,
eta horren arabera egokitzapenak edo behar dianak egin. Zerbait gehiago? Kontatzen. Ana, atzeko talde? Komentatu dugu, gai etxan ganazlen, tresna badala prozesua behatzeko, baita ere tresna badala informazioarik eta objektibona. Objetibotasuna definitu behar duen horretako. Informazio horrekin ikaslea zer eskaini edo zer aldatu. Aurra etorriko gara. Zubietatik eta txikitakoak elkartzen zaudeten talde hortan. Zer barkatu, uste non bukatu zen. Helburua beti dara ikasleak bere garapenean aurrera izan. Helburua beti dara. Barkatu. Zerbait gehiago? Ez. Zubietako eta ere inozuko? Bildu duzu? Bai, a ber, ikaskuntza irakaskuntza prozesua hobetzeko baliogarria den erraminta. Herramienta atxitzen ditu da? Ez da zomai, namoa ez. Herramienta ere... Txoen ez dugu bukatu, Desberdintasuna jarri nahi zen, behar herramienta ditu diolako eta desberdintasuna jarri bezalako oso berdina nalako, ez? Prozesu bat ikusteko ikas prozesua desberdintasuna egin markatu nahi duzu, edo tresna harriko. Herramienta gazteleraz atxitzen da. Segi. Prozesua ahalik eta eraginkorren egitea, duena azken xede edo helburu. Gehiago? Zuek, meni duzutea? Zerbait gehiago? Hortaz ari zarete, beste gaien bat atea horrean ebaluazioa ari dotuta. Ez du zertan nola izan ikusten ez gehienak esaldiak esaten, esaldi horiek biltzen ari naiz ni, eta daitezke hitz-kolte batzuk. Gero analizirako erabiliko ditugulako gai daude. Hausnarketa bat, hausnarketa horiek konpartitu eta balorazio. Guk jarri dugu ikasleentzat baino irakasleantzat
ikasleentzat baino, ikasleentzat baino gehiago, irakasleentzat da ebaluazioa. Zerbait gehiago? Guk hitzekin jarri dugu tresna, baina jarri dugu behatzea, hausnartzea, eraldatzea hobetzea eta etengabea beste bat. Eta eraldatzea eta hobetzea ikaste-irakasle prozesu horren inguruan. Hitzak behatzea, hausnartzea, eraldatzea, hobetzea, etengabe. Zer daiteke? Zerbait gehiago? Nik komentatu dugu eta igual aurraren momentuko egoeratik abiatze hori, ez? Kontuan hartze hori. Aurraren momentuko egoera identifikatzea ahalbidetzen du, hortik abiatzeko duzu. Hausnarketa baino martxan jartzea ere bai. Martxan jartzea, hausnarketatik, ateratako ondorioetatik, pentsatutako aplikazioa. Alde matiko zuek edo dituzate, ez zarnakoak, eta azten bat, Ikasle baten ikasle prozesua behatu, hausnartu, ondorioak atera, eta behar bali bada moldaketak egiteko tresna. esan da, ez Igual, pixka bat, gehitzeko, elkarlana, aipatu da, bai, irakasleen artean, baina baita familiakin ere, ebaluazioa egiteko ezinbestekoa da familien informazio edo apuntatu dut, elkarlana irakasleekin eta baita familiekin. Ez da, inoak gehiago zerbait aportatu nahiko balu, hemek hartu duen norabidetik abiatuta. Irakurriko dut, bai? Gauza asko azaltzen dira hemen. Nik uste sakontasun maila handia hartzen duela ebaluazioaz dugun ikuspegia zein den, nora hurbiltzen den ikusteko, eta bueno, zertez tresna ja sortu dugu bintzen. Hori egiten programa bat zan, baina tresna bat, prozesu bat ikusteko, horren arabera egokitzapenak egiteko, baita informazio objektiboa biltzeko ere, horrekin zer eskaini, zer aldatu eta bar erabakitzeko, helburua beti ikasleak bere garapenean aurrera egitea da, ikas-irakas prozesua hobetzeko tresna da, prozesua ahalik eta eraginkorrena egitea azken xede duena, hausnarketa konpartituak egiteko eta honen baitako balorazioak egiteko, ikasleentzat baino gehiago irakasleentzat da ebaluazioa, behatzea, hausnartzea, eraldatzea, hobetzea, hori dena etengabe, aurraren momentuko egoera identifikatzea ahalbidetzen du, eta martxan jartzea, hausnarketatik ateratako ondorioetatik pentsatutako aldaketak. Elkarlana irakasleekin eta baita familiekin ere beharrezkoa. Horrek, eta hurbilduko luke, talde honetan, ebaluazio hori buruz daukagun
ikuspegia, bai? Eta nahiko ikuspegi osoa da, gauza asko biltzen ditu, bere barnean, ez da? Tresnak, batzutan igual nahaztera eraman gaitzak, ez da? Tresna baten bila hasten gadelako, ez da? Zerbait egon behar duela ebaluatzeko, edo eta batzutan tresnak guri prozesu ontantzeak etengabe gertatu gauza bat izan da. Eraman gaitu sortzen ari ginen dokumentazio horrek beti etengabe informeera bideratzen gintuen, ez da? Ebaluazioa informea bakarrik baliz bezala, eta informeera hartzeko bideo hortan desbideratu egiten ginen etengabe. Nik azpimarratuko nuke, atera diren ideia importante are bat, eta bat, uste gaur egun entzuten dienekin, kontra esanakoa ez, baina bada bintzat txoke bat sortzen den, ezta? Bueno, beti batetik, helburu beti ikasleak bere garapenean aurrera egitea da. Niretzat hori da idea basiko bat, ebaluazioari lotutako idearik oinarrizkoena. Ebaluatzen dugu ikasleak aurrera egin dezan. Aztertzen dugu prozesua ikasleak aurrera egiteko zer behar duen jakin ahal izateko. Soilik hortarako, ez daukagu beste helburu zehatzik. Baina gaur egun, adibidez, badago beste zea bat, hemen ateratzen den beste ideia batekin txokean edo dagoen, eta da, ikasleentzat baino gehiago irakasleentzat dela esaten den ideia hortan, ni bat nator, oda ebaluazioa helduon gauza bat da, helduon mundukoa da, eta guk dakigu zertarako erabiltzen dugun, eta baina gero eta gehiago dago autoebaluazioaren kontzeptu hori, eta ikasleak ere bere prozesuak ebaluatzen da jakin behar dela, eta nahasteak sortu ditzakela iruditzen zait honekin, bai? Ni bat nator gure adinetan ebaluazioa soilik irakasleen esparrua dela. Ikasleek ere noski autoerregulatzen ikasi behar dute, baina uste dut olako prozesuetan sakonagoa, geroagoa, aurreragoa dauden mailetan aritu behar dutela, baina hau iritzi personal bat da soilik, bai? Orduan, hau guztia egiteko, orain artean askotan behintzat falta izan dugu kompetentzietan lanean aritu gara, edo hala uste dugu behintzat, pentsatu ditugu metodologia batzuk, globalak direnak eta arlo ezberdinak edo gaitasun ezberdinak aldi berean tratatzeko moduko estrategiak edo ematen dizkigunak, eta gero askotan ez ginen gai izaten kompetentzia horiek nun eta nola ebaluatu asmatzeko, ezta? Kompetentziak gaur egungo kurikuluma markatzen dizkigun zeharkako eta disiplina baitakoak disiplinen baitan dauden horiek beharra da errezago ikusten ditugu lehengo eredutik gertuago egon daitezkelako, edukietatik eta horrek egon daitekelako, baina egia da kompetentzialki ebaluatzeak beste konplexutasun maila bat suposatzen duela. Eta pasatu dizkizuedan horritxo txiki horietan, pixkat egin nahi izan dudan analizia hori da, ezta? Guk esaten dugunetik egiten dugunera batzutan alde pixkat egoten da, ezta? Kosta egiten zaigu aileatzea, eta batzutan bilatzen ditugu olako eskudo batzuk edo, ez gara aileatzen nahi dugun hori egitera, legeak ez digulako onartzen, edo arauak markatzen digulako bat edo beste hartu behar dugula. Eta pixkat saiatu naiz bilatzen arauetan eta gaur egungo hezkuntza gure sistema markatu nahi dituen dokumentazioetan zen agertzen den ebaluazioaren ingurun. Eta hona ekarri ditut, proposatu nahi dizuedanaren aldekoak diren pare bat dokumentu. Batetik Heziberri plana martxan jarri zutenean, 3 egitasmo edo jarri zituzten martxan lehenengoa izan zen hezkuntza eredu pedagogikoaren marko bat markatzea, gero dekretu batzuk egin zituzten kurikulum dekretuak izan direnak, eta dauzkagunak gaur egun, eta orain hezkuntza legearen kontu egin dabiltza, baina hori ez dakigu zertzeko. Baina beste biak hor dauzkagu, eta marko pedagogikoaren dekretu horretan ebaluazioari buruz zer esaten den aztertu nahi izan dut, bai? Bereziki, aurretik marko pedagogikoaren analisi hori egin dugunean, beti bat izan du garelako, eduki izan du ditugun printzipio pedagogikoak egokiak direla, hor markatzen direnekin, bai? Lotuta egoten direla, guk
planteatzen ditugun disiplina artekotasunetik aztertutako proiektu edo proposamenak marko pedagogiko horren behar. Ikusten duen ebaluazioari buruz zer esaten zuen izan. Eta ebaluazioari buruz, zuek aztertu nahi bali maizu dokumentu osoa ez dizuet desatzen, baina dokumentu hortatik atera ditut bederatzi ideia klabe, niri klabeak edo iluzaztian bederatzi ideia, eta horiek konpartitu ditut zuekin, bai? Euskal ideia desberdinak, persona bakoitzak ideia desberdina ditu, eta ideia desberdin horiek eskatuko dizuet bakoitzak modu personalean irakurtzeko, analisi bat egiteko, eta gero jungo gara banaka aztertzen ideia horiek, hor azaltzen direnak, pixkat horietan sakontzeko nondik dira dezakegun ebaluazioa hobetzeko hildo horretan, ezta? Orduan bakoitza bere zatitxoa irakurri dezala, orain arte irakurri dezala, eta gero jungo gara guztiak analizatzen, bai? Ikasleen ikaskuntza ebaluatzea ateratzen da laugarren puntuan, zan dizuetan bezala lehen egitasmoko laugarren puntu hortan, eta nik zenbat izarri ditu bederatzi bat, neuk zenbatutako adira zuek dokumentu hortan ez dituz konbertia bilatuko, baina ideiak pixkat hauek dira, eta jungo gara banaka aztertzen. Batetik, kontuan hartuta hemen proposatzen ari garen hezkuntza eredu pedagogikoak kompetentzien araberako hezkuntza ikuspuntu bati heltzen diola, eta kompetentziez jabetzea hartzen dugula ikasleen irteera profiltzat, ikasleen ikaskuntzaren ebaluazioak ere bat etorri behar du oinarri horrek. Orduan, idea klabeetako bat da kompetentzien ebaluazioan sakondu behar dugula eredu pedagogiko honen bila abiatzen garen. Eta nola egiten da kompetentzien ebaluazioa, kompetentzietan uneak nola egoera baten aurrean nola desenvolbitzen edo azelerazko hitza egokia da aztertuz, eta hortik ondorioak ateraz, eta ondorio horietatik zein kompetentzia ezberdin ikutu edo landu dituen arazo bati konponbidea emateko jasoz. Eta hori askotan ikusi ahalko dugu begiz, egoera bat eman denean, edo prozesu luze batean, eta hortarako erredakzio lana eta jasoketa lana importanteak izango dira. Bigarren ideia da, gerora erabakiak hartu ahal izateko informazioa etengabe eta modu sistematikoan jasotzea eta aztertzea oinarritzat duen prozesua, horixe da ebaluazioa, eta ezinbestekoa da argi eta garbi definitzea zer den ebaluatu beharrekoa. Nik uste dut hemen dauzkagula hutsuneak, zailtasunik gehienak ebaluatu behar den hori zer ote den aztertzeko garaian hartzen zaizkigu. Ea edukiak zenbateraino ebaluatu behar ditugun, betiko galdera izaten da. Eta edukiak bai ebaluatzeko modua izan daiteke, izan ere kompetentzia bat da eduki zehatz batzuk martxan jartzeko zuk dituzun gaitasunen erabilera hori. Baina eduki batzuk behar dira. Hau da, norbait hitz egiteko kompetente den edo ez ebaluatu behar baldin badugu, hizkuntza edukia behar izango du. Hizkuntzarik gabe ez delako izango gai. Gaurko izan bertan, adibidez, nola izan da, zuzen goizean egon naiz Arabako Eskola Txikietako zuzendariekin da. Zuzendari batek komentatu du, duela urte batzuk eutainoko satisfazio personala eman hemen ziola guraso batek, bera eskolara iritsi zenean eta aldaketa metodologiko batean eskola sartu zuenean, guraso bat beti izan zuela insistitzen ziola
zu ari zara, baina nik ez du sinisten ari zaren hortan, eta uste dut ez zarela ondo ari, eta etengabe hortan aritu zitzaiola, eta gero Gasteizera edo etorrezala bigarren hezkuntza egitera, eta Gasteizko eskola hortan, urte batzuk pasata gero, esan omen zioten ondoko ideia hau, ezta? Zure umea oso ondo moldatzen da hizketan, ze euskera ona dukan, ze adierazteko moduan, bere testuak ere oso onak dira. Bai, egia da, gramatika ez du manejatzen. Baina beste hortan oso abila da. Gramatika ez du manejatzen esan zion. Bere zoriona etorrezan esan ez arrazoia zenuen. Esan diete oso ondo moldatzen dela. Ez duela arrazorik izan. Gramatika hizkuntzaren eduki zehatz bat izan daiteke, analisirako zehar bat izan daiteke. Baina hitz egiten ondo moldatzen denak, hitz egiten idazten ondo moldatzen denak, gramatika osotasun batean darabil. Orduan ezin da esan gramatika ez du nik manejatzen. Kompetentziak horregatik izan nahi dut, edukiak erabili behar direla, noski. Eta eduki batzuk beharrezko dira. Imprescindibleak batzuk badira. Hori bera, hizkuntza osotasunean beharrezkoa da. Gramatika zer den ulertu behar da hitz egiteko? Ziurrenik igual arau gramatikalak zeintzu diren ezagutu behar dira. Nik zuei esaten arau gramatikalak ez dakizkit, beste batzuk beste arau batzuk esango ez dituz, pentsatu egin beharko nuke, analizatu egin beharko nituzke, baina badakit hizketan, badakit idazten, ez dakit, pixkate termino horietan nahastu gabe bide beharko guta batzutan, eramaten gaitu, idea okeretan, zein gai landu behar diren, zein gai landu gabe duzu behar ditugun, edukiak importanteak dira, oinarrezkoa diren, bizitzan aurrera egiteko beharrezko ditugun. Eta horiek, dira ebaluatu behar ditugunak. Benetan horiek badituzten edo ez dituzten. Ez da erreza, zeintzuk diren jakitea hori argi dago. Hirugarren ideia da, ebaluazioa prozesu konplexua da, alderdi ugari eta askotarikoak dituena, ikaskuntza prozesuak osagaitzak dituen elementu guztien tartean hartzen dituena, ikasleak, irakasleak, ikastetxea, metodologia, kurrikuluma, baliabideak, jarduerak, baliabideak, hezkuntza sistema, eta elementu guztiak ebaluatu behar dira begibistakoa den. Galdera bat bazegoen, honi zuzendutakoa joku hortan, ez da? Hau da, ebaluatzen duguna zer den, ez da? Ikaste-irakaste prozesua, eta prozesua bera, planteatzen zuen erantzunetako batean, eta beste erantzuna zen ikaste-irakaste prozesuan eragiten duten gauza guztiak edo elemente guztiak, guztiak eragiten du, eta horren baitan umeek aurrera egiten edo geldi daude, edo bere prozesuan dituzten ezaugarriak gauza guzti horien baitan analizatu da ditugu. Egia da dena ez dela aldi berean aztertu. Ezin dugu ikaslearen ikaste prozesua aztertu eta aldi berean metodologiarekiko analisi global batekin gauzak batik egin behar ditugu, atal guztiek daukate garrantzia kompetentzien ikaste prozesua. Ebaluatzeko ezinbestekoa da, zenbait alde argi eta garbi definitzea, hala nola zer ebaluatuko den, zeren arabera, ze irizpide eta adierazle hartuko diren oinarri, noiz, nola, ze baliabideren bitartez, nork eta zertarako. Era berean ezinbestekoa da aldez aurretik, ondo jakitea ze ondorio izango dituen gure ebaluazioa. Ideia hauek, ez dira ideia berriak dagoeneko ez da, baina nik uste gero eta indar gehiago hartzen ari direla irizpideak ondo zehaztearen gai hori eta irizpide horiei begiratzeko zein adierazle kontutan hartuko ditugun definitzea indar handia hartzen ari da hezkuntzari dagozkion arlo guztietan, hau ebaluazioari begira, baina arlo hau indar handia hartzen ari da ikasleen ebaluazioa, baina baita zuek egiten dituzten beste prozesu guztien ebaluazio guztietan ere. Ondo markatu behar dira, esaten dugunean zerbait ondo atera dela, zer esan nahi duen ondo atera dela. Eta zuzena da, eta lehen atera den ideietako bat hortan oinarritzen da, hau da, objetibotasuna hori da neurri batean. Aldez aurretik markatzea
gertatu daitekeena zer den, eta gertatu daitekeen horren arabera norantz atera den, hortik ikusten dugu, gero egiten dugun ebaluazio hori zertan bukatzen den edo. Eta, claro, gero erakutsiko dizuetan dokumentu hortan pisu handia hartzen dute irizpideek. Zaila izan da irizpide egokiak zeintzu diren erabakitzea. Eztabaida handiak izan ditugu gure artean, nondik begiratu behar diogun konpetentzia bakoitzari, zein ardatz markatu behar ditugun konpetentzia bakoitzaren ideak klabetzat, gero ardatz horiek aurrera doazen edo, geldi dauden edo, zeinen arabera markatu behar ditugun jakiteko. Eta oso logikoa izango litzake zuen aldetik ere, irizpide horiekin momenturen batean ados ez egotea. Horregatik, planteamendu hau egiten dugu, gaur iritsiko gara proposamena gainetik aurkeztera, eta hurrengo bi saioetan analisi sakonago bat egingo dugu, bai? Aurkeztu nahian, zergatik aileatu garen irizpide horietara, eta zergatik adierazleak modu hortan markatu ditugu, bai? Baina oso importanteak izan dira gure eztabaida hortan hitz hauek, bai? Ebaluazio irizpidea ze ote den, eta nolabait da kompetentziari zein ertzetatik begiratu behar diogun, kompetentzia batek ere ertz desberdin asko hartzen dituelako, eta ertz bakoitzetik begiratuta, gauza bat ikusi dezakegu eta beste bat beste leku batetik begiratuta, eta gero lorpen adierazle horiek zeini lotuta dauden. Prozesuei, mailei, zenbateko xehetasun maila eman behar diogun, prozesu horretan egon daitezken aldaketa esanguratsuak zeintzuk dire. Azkenen bezala gertatzen zitzaigun oso gauza adierazgarri bat, ezta? Hasierako faseetan, ikas prozesuaren hasierako mailetan, hala da, ezta, bizitzan hori da, aldaketa esanguratsu ikaragarri zeuden denbora motxean, edo denbora motxa aurre ikusi zitekenean. Kompetentzia baten ikas prozesuaren hasieran, lorpen adierazle asko markatzeko gai ginen irizpide ezberdinak kontutan hartuta. Eta gero gertatzen zitzaigun, denbora luzean, lorpen adierazleen berdinarekin egon gintezken urteetan eta urteetan, edo prozesuaren denbora luze batean. Ikusten dugulako, umeen aurrera egiten duten ahala, behar da bere prozesuaren aldaketak, bere garapenaren aldaketak ez direla hain esanguratsuak, hain nabarmenak. Orduan gai horrek ere eman digu zer pentsatua, bai? Eta hor, evidentzien kontua ere, evidentziak edo adierazgarriak zaizkigunak jasotzea ere, nik uste dut hortik ateratzen dara, ez? 3 ideia klabe hauek, hemendik aurrera nik uste dut etengabe kontutan hartu behar ditugu. Ebaluazio irizpideak, lorpen adierazleak, eta horiek nun ikusi ditugun adierazteko evidentziak zeintzuk izango diren. Eta evidentziak milaka eratakoak izan daitezke, baina normalean guk ikusi ditugunak izango dira. Eta objektibotasuna ematen dio aldez aurretik, zenbaterainoko adostasun mailatara ailegatu garen prozesu baten inguruan, bai? Ikasleen ebaluazio prozesual edo eztigarriak bere aldetik ikaskuntza prozesu osoaren garapen eta ebaluazioaren berri ematen du helburu prozesuan ematea du helburu barkatu. Prozesuan aurrera egin ala hauteman litezkeen indarguneak, nahiz ahulguneak, unean uneko premietara egokitu eta hori guztia aintzat hartuta. Erabaki egokiak hartzen. Ikasleen lana kalifikatu behar soilean baino, ebaluazio mota horren eraginak askoz nabarmenago behar luke ikaskuntza prozesuan berean. Ezinbestekoa diren zuzenketak egitea horixe baita kontua. Azken ebaluazioa externalitu aurretik ere, prozesu osoa gogo betegarria izan dadin. Hau da, zerbaitik ez badu funtzionatzen aldatu egin behar dela. Eta ez dugu lazai egon behar, ez zein fasetara ailegatu bitarte. Aniztasuna gero da zabalagoa daukagun garai hauetan, asko entzuten ditute motivazio falta, ezinak batzuk dinamiketan sartzeko eta integratzeko, badakitu hortan ari zaretela. Lehen esan dizuetan aldaketa horretan, batzutan behar da, eman behar dugu pauso gehiago. Batzutan aldaketa estrukturali gabe, ez dago behar individualo egintzeko nahiko aldaketarik. Ikastetxeak berak erabaki behar du, bere ikaskuntza prozesua nola diseinatu duen kontuan hartuta, ze ebaluazio mota jarri nahi dituen agian, bai eta ebaluazio prozesuak zer fase izango dituen ere. Autonomia maila, nik uste dut, orain arte, aipatu ditugun ideietan behintzat,
badaukagu. Gero, kompetentzien araberako gure ikuspuntu honek berekin dakar ezinbestez etengabe ikasten jarraitzea, bizitza osoan zehar ikastea. Lifelong learning. Inglesezko hauek, oso. Horregatik, hain zuzen, beharrezkoa da kompetentzien garapen maila ondo ebaluatzea. Eta horixe egiten dute, hain zuzen, eskala deskriptiboa. Eskala deskriptibo baten antzeko zerbait sortzen saiatu gara. Saiatu garen horrek horixe du. Eskala deskriptiboa markatzen du, gutxi gora bera ikas prozesu batek izan behar duen ibilbidearena. Horrek noski ez du esan nahi guztia ikusi behar dugunik. Oda, gertatu den guztia ez badugu ikusi, horrek ez du esan nahi ez denik gertatu umearenan. Batzutan gertatzen da eta ez du ikusten. Eta eskala deskriptibo horretan gertatu daiteke fase aurreratuagoetan agertzea. Behar bada beste modu batean desestrukturatu ditu bere jakintzak eta berez egituratu ditu, baina aliatu da jakintzaren eta abileziaren puntu batera non guk eskatzen diogun hori egiteko gai denezta. Hala, ezein kompetentziak errealizazio maila ugari dituenez, haiek ebaluatzeko ez da aski pertsona batek kompetentzia jakin bat eskuratu duen jakitea. Hura lortzeko, ze mailatan dagoen ere jakin behar baita. Horren bestez, ebaluazio formatuetan ez da adirazi behar ikasle batek kompetentzia bat baduen ala ez, nahikoa edo ez nahikoa. Hura zenbateraino barneratu duen baizik. Ulertu daiteke neurri batean kompetenteak direla egoera batzui aurre egiteko, momentu batzutan. Beste egoera batzui aurre egiteko behar bada ez dira gai, edo ez dituzte behar dituzten kompetentzia ez da. Gero azalduko dizuet nola egituratu dugun hori. Kompetentziak garatuko badira, hau da zortzigarrena, beharrezkoa da haiekin lotutako zenbait jakintzez jabetzea. Eta oro bat, testuinguru jakin batean haiek mobilizatzen eta aplikatzen jakitea. Hau da gutxi gora bera gaur egungo kompetente izatearen definizioa ondoen biltzen duen esaldien zatietako bat ez da. Beharrezkoa da haiekin lotutako zenbait jakintzez jabetzea eta oro bat testuinguru jakin batean haiek mobilizatzen eta aplikatzen jakitea. Jakintza horiek horregatik esaten izan lehenago beharrezko direla. Baina askotan erabiltzen dena adibidea da, ez da, baina eta horrek suposatzen du animalita landaren sailkapenak ezagutu behar ditugula, eduki bat bihurtzen delako askotan, eta ez zaigu ateratzen, edo ikasturte askotan zehar, gai hori ez zaigu atera. Eta orduan egiten dugu aldrebeskeri gai hori atera dadin, eta ez gara hartzen behar bada gai hori ez dela importantea. Edo landaren polinizazioa izan daiteke beste bat. Olako gai klabe batzuk badaut ez da. Ez dut uste esaten dugunean jakintzak horiek diren, bai? Gero naizta kurrikulumean batzutan pixuta indar handia izan dut. Edo kurrikuluma irakurtzen eta interpretatzen ere saiatu behar dugu gure erara. Komen zaigun era batara. Hau da gure oinarria neurri batean honen markatzen digu eredu pedagogikoa. Eredu pedagogikoa honen markatzen digu. Orduan, jakintza horiek izan behar duten ikuste edo oinarrizkoak. Beraz, ebaluazioak zeregin gutxi asko errealak hartu behar dugu abiapuntutzat. Errealitatean bertan egin hori ditugu. Hor hartzen simulazioak, kendu egin nahi izan duenik simulazioak. Hobe errealitatea bat dira. Simulazioak ere ondo daude, baina hobe errealitatea bat dira. Eta gero, helburua zenbateraino barneratu diren ikusteko erreferenteak ditugu ebaluazio dizkide. Iruditzen zait, aipatu dizuetan hontan, idea interesgarri asko daudela eta guretzat erakartzeko modukoak direnak. Beste batzuk behar bada kontraesanean daude. Bertan agertzen diren ideia batzuk, bertan esaten diren beste ideia batzukin kontraesankorrak dira. Eta, hori beraien kontua da, ez da guk sortutako dokumentua, beraien dokumentua da. Eta guk hartu ditugu, nik behintzat kasu honetan hona ekarri nahi izan ezkizuet, interesanteak iruditu zaizkiak. Eta orain, konparatu nahiko nituzke, hezkuntza proiektuan, eskola txikietako hezkuntza proiektuan, jasota dauzkagun ideiak ebaluazioaren inguruan. Asko eta asko, dagoeneko hemen esan ditugun dira, neurri batean, modu batera edo beste. Baina pixkat, importante iruditzen zait, garai hartan definitu genuen hori nola mamitu genuen azaltzen. Nik uste ebaluazioa batez ere definitu genuela helburu bat
lortze aldera. Helburuetako bat zen, gure eskolen printzipioetako bat ikasleen zoriontasuna izanik, euren ongizate emozionala garatzeko eta neurtzeko estrategiak zehaztea eta egunerokotasunean erabiltzea genuen asmoa. Hori agertzen da gure eskola txikietako hezkuntza proiektuetako helburuetan, behar bada beste adierazteko modu bat jarri diozu edo pixkat hortik abiatu ginen. Eta horren baitan definitu genuen ebaluazioa. Hau da, hori lortzeko tresna gisa, gure eskola guztioen eskola izatera heltzeko oinarrizko tresnetako bat da ebaluazioa. Eta gero 3 helburu jartzen dizkio, ikasleen ikaste prozesua erregulatzea, aipatu ditugun ideia guztia, zer laguntzaileak jakitea, ikasteko erabiltzen dituen estrategiak aprobetxatzea, irakasleon laguntza umearen beharretara egokitzea. Gero, bigarren helburua ditzake ikaste irakaste prozesu hori hobetzea, eskolan erabiltzen diren lan dinamikak ume guztien beharretara egokitzea, ikasleen aniztasuna garatzen personaltzen kolektiborako aprobetxatzea, eta 3. da ikaslea ikaste prozesuaren zein fasetan dagoen jakitea. Umeen ezagutza hon bat lortzea, aurrera egiteko behar dituen laguntzak ezagutzea, bakoitzaren garapen erritmoa respetatzea. Hori lortzeko egindako dugun ebaluazio ereduak ondoko ezaugarria beharko lituzkera esaten duen. Ikaste prozesuaren oinarrizko osagai izatea, etengabeko zera bat suposatzen du horrek, pertsonalizatua izatea, bakoitzaren beharrei moldatua, inklusiboa izatea, ikaslearen gaitasunak eta parentesi artean agertzen da zailtasunak azaleratzeko gai izatea, anitza izatea eta aniztasuna indartzeko bide izatea, eta ikaslearen eta irakaslearen arteko interakzioan egindakoa izatea. Eta hori guztia egiteko berez estrategia desberdinak erabilia izango ditugu. Batetik etengabeko behaketa eta ikusitakoaren erregistroa, eta hemen ateratzen zaigu ideia klabetako bat, gaurkoaren ideia klabetako bat. Eta esaten genuen, behaketarako ebaluazio irizpideak adostuta eta ikastetxeko kurrikulum proiektua jasota dauzkagu. Zakit benetan errealitate hori daukagun eskoletan edo, pixkat, hildo honek eraman nahi du hori laguntzea. Atal honetara, uste dut beste ideetan, hau da, gaur, ni kontatzen ari naizena zuentzat ez da berria. Lehenago ere landu dugu, eta lehenago ere ideia hauek hausnartu ditugula uste dut, baina, iritsiko gara pixkat, falta ditugun horietan. Atal hauek nik uste dut hortik doazela. Behaketarako ebaluazio irizpideak adostuta eta ikastetxeko kurrikulumean proiektuan jasota genituela esan genuen, eta nik uste horietan sakondu behar dago. Azalduko dizkizuek gero nolakoa dira. Gero informazioaren erregistrorako tresnak adostu eta ikastetxeko kurrikulum proiektuan jasota daude, eta irakasleen arteko koordinazioa bultzatuko duten estrategia adostuta, dokumentu kontaktitua, bilerak, eta. Bueno, hortik jarraituko dugu, Suposatuz, ebaluazio irizpideak eta lorpen adierazleak definitzeko beharra guztiona dela, azalduko dizkizuet orain, sortu ditugun dokumentu desberdinak prozesuan zehaztu, prozesua ulertzeko. Bueno, prozesua sortu zen, zuek ondo ulertzeko, egon ez zeaten hor, duela urte batzuk, uste 2016an izan zen, hezkuntza sistemak lomcea zela eta bat, eta behan markatzen zituen hainbat ebaluazioaren inguruan da, erabaki zuen, 3. mailan lomcek markatzen zuen ebaluazio diagnostikoaren kontu hori barne ebaluazio diagnostiko gisa proposatzea, eta orduan, sortu zitzaigun guri korapilo bat, ez genekien oso ondo horri nola erantzungo genion, eta hezkuntza saila proposatzen zituen aukera ezberdinak, bazan isei proposatutako proba batzuk egitea eta emaitza horiek gero berak analisi moduan egitea eta gero barne ebaluazioko emaitza gisa horiek aztertzea, edo bakoitzak bere ebaluazio diseinu propio bat egitea. Eta gu bigarren horren aldeko apustu egin genuen, eta hilatu ginen puntu honetan, Saiatu ginen, 3 ziren ebaluatu beharreko kompetentziak, 3, hizkuntzetakoak, matematikakoak eta zientzietakoak, hizkuntzak guztiak batera hartuta, azkenean 3 desberdin dira. Eta saiatu ginen izan zen, kompetentzia horiek nola definitzen ziren eta zein irizpide edo ematen ziren aztertzen kurrikulumean. Eta saiatu ginen momentu hontara, gutxi gora.
hartu genituen ebaluazio irizpideak kurrikulumean bertan agertzen zaizkigunak, bai? Hau da, hizkuntzen kompetentziarakoa, eta saiatu ginen lorpen adierazle horien prozesuan egon zitezkeen maila batzuk markatzen, bai? Baina hau zen etapa erdirako, 3. mailarako. Eta ustez nahiko interesantea egin genuen, nahiko abaniko zabala hartzen zuelako, eta ikasle asko gai ginerako sartzeko prozesuaren zein puntutan zeuden. Gehiagorako baloraziorik egin gabe. Esaten genuen, hizkuntzaren kompetentziaren ahozko testuak ulertzeari dagokionez, dago olako eta olako gaitasunak ditu eta olako adierazleen bidez ikusi ahal izan dugu. Eta hori egiten genuen irizpide bakoitzean zen. Ez ginen aliatu bukatzera, baina prozesu polita jarri genuen martxan, eta gero pentsatu genuen hori luzatu egin behar genuen da. Hau da, guk eduki dugu, eskola txikietan betidanik eduki dugu, adin aniztasunak eman digun abanikoaren zabaltze bat, ezta? Nik abanikoaren adibide hori gero eta gehiago erabiltzen dut, ezta? Eta da nola baita abanikoak orduan eta gehiago gaitasunen abanikoa zabaltzen bali dugu, ikasle gehiago sartzen zaizkigu abaniko horren arloan. Orduan eta gutxiago irekitzen bali badugu, ikasle gehiago gelditzen zaizkigu abanikotik kanpo, ezta? Eta gure adin aniztasuna, izan 2 adinekoak, izan 3koak, izan 4koak, edo izan adin guztiak elkartzen ditugun abaniko horrek ematen die gaitasunei espektro handiago bat sartzeko aukera elkarrekin dabiltzan espazio berdinean, ezta? Eta honekin pixkat hori pentsatu genuen, nola zabaldu espektro hori, nola zabaldu ikas prozesu hori, bai etapa erdi hortatik goraka, hau da gaitasunetan aurrera zijoazten denean, eta baita beheraka ere. Eta pixkat atera gero mailaren kontzeptu hortatik, hau da ikas mailaren kontzeptu hortatik atera, eta ikaslearen garapen prozesu hori markatu, ebaluazio, irizpide eta lorpen adierazle horien arabera. Eta orduan, zuzendarien bileretan hasi ginen lanketa hori. Osatu genuen olako taula bat, oinarrizko zehar kompetentziak eta disiplina baitako kompetentzia guztiak biltzen zituena, eta honek egiten du olako definizio bat, zer den, eta zer helburu dituen, eta eta olako eredu batekin, pentsatu genuen, hemendik eskubitara agertuko zala kompetentzia bakoitzaren irizpide horien lorpen adierazle hori prozesu hortan zen. Eta gai izango ginekela, umeak edozein mailatan dagoela ere, prozesuaren edozein puntutan jartzeko. Eta puntu hortatik hurrengo pausua gutxi gora bera zein izan zitekeen identifikatzeko, eta identifikazio horren araberako estrategiak erabilia izateko berak aurrera egin ahal izan zezan. Eta horrek egiten zuen, abaniko hori zabaldu, hau da, ikaste prozesua laguntzeko abaniko asko irekitzen zuen, eta ematen zigun aukera, xehetasun gehiagoz jabetzeko ebaluazioari zegokionez. Gai izango ginen, horre ikusten genuen bentsat, zenbakiekin jolasten hasi ostean, eta prozesu hortara aileatuta gero, zenbakiak beste grafietatik bereizten hasteko prozesu bat beharko lukela, edo horra iritsi beharko lukela, estrategia pixkat horruntza bideratu beharko genukela, zenbaki eta kopurua lotzera ere iritsi beharko zuela momenturen batean, da hortarako moduko estrategia batzuk planteatu beharko genituela. Pixkat laguntzen zigun, ebaluatzeko prozesu hau ondo diseinatzeak, ikas prozesua bera nolakoa izan zitekeen aztertzen, bai? Baina, klaro, asko kostatzen zitzaigu. Hilabetetik behin elkartzen ginen, eta oso lan nekezaz. Da gainera komplejoa. Talde handia ginelako, eta talde handian ere iritzi desberdin asko zeudelako. Eta orduan, horren ondorioz osatu genuen talde txikiago. Eta talde txikiago hori maiztasun gehiagorekin elkartu da, eta osatu ditugun dokumentuak pixkat azalduko ezkizuet gainetik. Esaten zuen, eztabaidetan sartuko gara hurrengo bi saioetan. Bai hizkuntza komunikaziorako kompetentziakin eta bai matematikarako kompetentziakin. Eta ordurako beraiek ere nirekin batera egongo dira. Beraiek ere lagunduko naute pixkat
eta talde txikitako lana edo diseinatu edo, bai? Bueno, hizkuntza komunikaziorako kompetentziarako dokumentuak itxura hartu. Bueno, irizpideak zehaztea, esaten dudanean asko kosta zaigula, hauek dira irizpideak, ezta? Hizkuntza komunikaziorako gaitasuna banatu dugu guk kasu honetan 4 irizpide nagusitan. Zakit irizpideak diren, bai? Behar bada batek esango du hori abilezia dela, guk irizpide hauen baitan ebaluatzeko proposamena egiten dugu. Eta da hitz egitea, entzutea edo aditzea, irakurketa eta idazketa. Bai? Eta gero, goiko faseetan lorpen adierazleak agertzen dira, eta lorpen adierazle hori da, lehen esan duzudan, suposatzen da, ezkerretik eskubirako norabide bat egon behar duela prozesu hortan zehar. Eta prozesu hortan, ikusten duzuen bezala, ez dago mailaketarik. Ez dago lehenengo mailarik, bigarrenik, hirugarrenik, ez dago hezkuntzarik, bai? Dago ikas prozesu horren hasiera eta guk aurre ikusten dugun bukaera, ez da, baina gutxi gora bera noraino aileatu beharko luketen edo behintzat noruntz doan norabide. Horrek ez du esan nahi bat hemen gelditzen baldin bada, ezer ez dugunik egin behar. Hemen gelditzen baldin bada hemen gelditu da, eta aurrera jun behar baldin badu, hemen dijoala jun behar da aurrera. Eta aurrena hartzen dutenek hemen dikartu behar dute. Eta ez dago beste erremediorik. Hori da errealitatea. Eta horrekin egin behar dute hortik aurrera, hori da ebaluatzea nolabait esateko. Edo hori bultzatu behar dugula iruditzen zaite. Eta, bueno, aileatu ginen konklusioetako bat izan zen, prozesu guztietan gai ginela esateko bazeola momentu, bazeola horako ibilbide zikliko bat, bai? Beti prozesuak zeukala hasiera puntu bat, hasiera puntu hori konplejoago bihurtzen zala, eta konplejotasun horren ostean, aileatzen ginela horako, bueno, ondo egoera hortan ondo modatzen den momentu batera, ezta? Baina gero, berriro ere, prozesuak bazuen beste hasiera puntu bat. Eta beste hasiera puntu hortan berriro ere korapiloa bizkat askatzen zen eta berriro. Eta orduan, espiralaren joku hori ateratzen zitzaigun etengabe. Eta orduan, ideia hortan oinarrituta, apuntatu duzu, ezta? Arrezio da, idea hau bizitzearena, berarena dela, oso esanguratsuak diotzela azkenean, ezta? Ikas prozesu horien ebaluazioak azkenean. Zergatik, egon zitelako gaitasun berdina aztertzean puntu berdinetik pasatzen zen egoera bat, ez? Baina puntu hauetan jakintzak, lehen esan dugun hori, kompetentzia hortan erabiltzen diren jakintzak konplexutasun maila handiagotu egiten du. Orduan, hemendik ona eta gero hemendik berriro ona egiten duen ibilbidean batzutan desestrukturazio berdinak egon daitezke. Eta adierazteko modu berdinak egon daitezke, bakarrik hemen eta hemen manejatzen dituen abileziak gerotan konplexuagoak dira. Eta berdina gertatzen zaigu hemen honekin ere, eta berdina gertatzen zaigu honekin, eta horrek pixka laguntza eman zigun nola konkretatu ote genezakeen hau, ezta? Zein adierazle erabili ote genezakeen, eta horretik, horratuko zarete, batzutan adierazleek berdinak direla hasierako fasean, eta berdinak direla erdiko fasean, eta berdinak direla fase aurreratuan ere. Orduan guk jarri ditugu hasierako fasean, gutxi gora bera hitz egitearen hasierako fasea zein den, erdiko fasea zein den, eta guretzako fase aurreratua zein den. Bai? 3 zati hori banatu ditugu, eta fase horietan, gertzen dira horako adierazpenak.
komunikazio egoeretan parte hartzeko interesa azaltzen du, inguru hurbileko hizkuntza ezagutu eta erabiltzen hasi da, hauek ja ez dira zuentzat berriak, bai? Eredu hauek erabiltzen ditugulako, baina egiten dira ziklo hauek nolabait errepikatu aurrera ere. Eta nun egiten da desberdintasuna, xehetasunera. Hemen desplegable bat ateratzen da, eta desplegable hortan ateratzen dira zein gauzari buruzari garen hori esaten dugunean. Egoera komunikatibo naturalak, adibidez solasaldiak, egoera komunikatibo arautuak ahozko testu mota ezberdinak, arauak zeintzuk izan diren, txandak errespetatzea, hizkuntzaren erregistroa, hizkuntzaren estrategiak zeintzuk izango diren, intonazioa, imitazioa. Gertatzen zitzaiguna zen, hauek aipatu nahi genituela, baina batzutan ikaragarrizko abanikoa zabaltzen zitzaigun, horien guztien inguruko adierazpenak markatu nahi baldin genituen. Eta orduan horrela utzi dugu. Aurrerago ateratzen diren xehetasunak noski beste batzuk dira. Fase aurreratuan ere adierazleak, lorpen adierazle diren hauek, hemengo 6 hauek berdintsuak dira, lotura dute elkarrekin aurrekoekin, baina hemen agertzen diren egoera komunikatibo naturalak desberdinak dira, egoera komunikatibo arautuak desberdinak dira, arauak desberdinak dira eta hizkuntza estrategiak desberdinak dira. Orduan hemen ateratzen zaizkigu ja, solasaldiak eta azalpenak eta iritziak azaltzea ere bai, egoera komunikatibo arautuetan ere, ez dakit lehengoan zea eta antzekoa da, kasu honetan arauak lexiko, arau gramatikalak, hizkuntzaren erregistroa, hizkuntzaren estrategiak entzute aktiboa intonazioa, eta aurrera juten gehanen ere, berdina, ateratzen zaigu bestelako batzuk, bai? Solasaldiak, azalpenak, eztabaidak, argudiatzea, iritzi kritiko izatea, ahozko testu mota ezberdinak, lexikoa, arau gramatikalak, hau hitz egiteari dagokionez. Eta berdina egiten dugu beste egin, adibidez entzute eta aditzeakin, zehaztu genuena izan zen, kompetentzia hau irizpide honen baitan aztertzeko beste irizpideak aztertu behar ditugu. Hau da, norbaitek entzuteko dituen abileziak neurtu behar baldin baditugu, hitz egin behar dugu. Alperrik da, begiratu bidezaiok egu entzuten nola dagoen, da horrek batzutan pista asko ematen dizkigu, ezta? Baina, interakzioa beharrezkoa da hori ikertzeko eta hortik zer jakin dezakegu. Baina, irakurketari dagokionez adibidez, testu idatzien aurrean interesa agertzen du, eta gero, antzeko adierazpen bada landutako testuen aurrean interesa azaltzen du. Eta gero, aurreago, landutako testuen aurrean interesa sakontzeko beharra eta motivazioa erakusten ditu. Gero eta irakurle eraginkorragoa da, testu idatzien interpretazio sakona lortzeko estrategia anitzak erabiltzen ditugu. Eta hor, xehetasunak berriz ere aztertu da ditugu. Zein diren estrategiak, zein diren irakurketaren ezaugarriak, zein hizkuntza idatziaren irakurketaren ezaugarriak zeintzuk diren, eta idazketakin ere, lehen esan dizudan berdina gertatzen zitzaigun. Gai ginen, fase aurreratuan, edo fase hasierako fase hortan, lorpen adierazleak 10 jartzeko, eta gero erdiko fasea eta fase aurreratuan aileatzen ginen, eta beti adierazle berdinetan ginen. Bazirudien, konbentzionalki idaztera aileatzen zirenetik, eskolatik juten ziren arte, bizpahiru gauza esanguratsu aldatzen zirela, eta aurretik 10 gauza aldatzen ziren. Orduan, pixkat ezberdina utzi dugu, bai? Hizkuntza idatzi erabiltzeko interesa azaltzen dut, hemen xehetasunetan pixkat zehaztu dugu, hizkuntza idatziaren ezaugarriak, helburuari egokitzea, eta gero hemen idatz sistemaren ezaugarrietan, aipatu dugu hasierako fasea ikusiko genukela fase alfabetikora iritsi bitarteko prozesuaren psikogenesiaren ezaugarriak kontutan hartu genituzke. Hau hizkuntza komunikaziorako kompetentziara, eta beste da matematika. Matematikakoak ere lan handia eman zigun, izan ere matematika oso lotua dago nahi gabe ere edukiei, eta eduki batzuk manejatzeari. Baina eduki horiek ez dira agertzen gure buruan dagoen curriculum horren arabera. Hau da, umeen errealidadean eduki horiek askoz aldi berekoagoak dira nolabait esateko. Hau da, guk zenbakien klasifikazioa egin da balen badaukagu zenbaki naturalak, zenbaki osoa, gero zatitia, gero... Bizitzan ez da hola inoiz gertatzen. Bizitzan agertzen dira zenbakiak osorik hasieratik. Agertzen dira positiboak, negatiboak,
agertzen dira zatikiak, agertzen dira komadunak, eta orduan, claro, ez du zentzurik horren zer bat eduki horien baitan egitea. Orduan zehaztu dituen irizpideak bi arlotan lotu ziren, bai? Hau oso lotuta dago Leirekin egin genuen matematikaren formazioari, bai? Berak asko aportatu du, beste guztiok ere, bai? Berak ere asko aportatu du kasu honetan, eta begirada matematikoa eta jakintza matematikoaren erabilera bi ikuspegi horiek desberdintzea, nik uste dut pixkat hortik datorrela, bai? Begirada matematikoaren irizpideak dira errealitatea identifikatzea, errealitatea interpretatzea eta esanahia ematea, eta ahozko adierazpen matematikoa. Eta jakintza matematikoen erabilera berriz zehatzen da, egoerak ebaztea, adierazpen grafikoa eta idatzia, eta argudiak eta zientifikoa. Eta hemen, lorpen adierazleak markatu ditugu Piagete zenbakien eta matematikaren lorpenei begira markatu zituen fase horien inguruan, ezta. Berak esaten zituen hasierako fasea motrezitatean eta zentzumenetan oinarritutako fasea zela, gero bigarren fase bat deitzen zion operazio aurreko fasea edo, gero operazio konkretuen fasea eta beste laugarren bat operazio abstraktuen fasea. Orduan, pentsatu dugu fase horiek markatzea eta fase horien ezaugarriak nolakoak izan daitezkeen aztertzea. Orduan, errealitatea identifikatzean, inguruko objektua manipulatzen ditu errealitatea identifikatzeko, ateratzen da ia adierazle guztietan. Inguruko objektua manipulatzen ditu ezaugarri ezberdinen arteko loturak eratzen ditu, gehitzen du inguruko objektuen manipulazioan logika erabiltzen hasi da, eta aurrera goazenean inguruko errealitatearen ikuspegi matematikoa abstrakzio erabiliz ulertzen hasi da. Orduan, suposatzen da prozesu hori eraman behar duela errealitatea identifikazioetan, da hemen, ateratzen zaizkigun elementuak desberdinak dira. Zenbakiak eta eragiketak bi hiru elementu, neurriak handia, txikia, asko, gutxi, handia, txikia, asko, gutxi, orain gero, geometria eta espazioa formak, norbere kokapen objektu edikiko, informazioaren trataera, bai? Eta pixkat hemen ikusten da espiralaren kontu hori, ezta? Egoerak ebaztean adibidez, gauzak garbi bat ikusten genuen bazan beti, inguruekiko ikasleek edo aurrek horako joera bat izaten zutela saiatzeko, hasierako proba bat egiteko eta oso azkar etxitzeko. Gero beste garapen fase bat egon zitekeena non saiatu eta gehiago, esperientzia gehiago errepikatzen zituen. Gero errepikapenetik jasotako ikaskuntzak aplikatzeari lotuta, hau da, beste nunbait egin duen zerbait ekartzen du egoera berrira eta erabiltzen du hori egoera hori askatzeko, eta azkenean ikasitakoa orokortzen ari da beste egoeretan aplikatzeko. Eskat horren baitan zertu dugu. Eta egoeren ebazpena hori berdin markatzen dugu, zenbakietaen eta eragiketetan zer izango diren, neurrietan zer, geometria eta espazioak zer, eta informazioaren trataera zer. Hemen agertzen diren xehetasun hauek dira kurrikulumak matematiken edukien inguruan egiten duen blokeen sailkapena. Hau da, blokeak gaur egungo kurrikulumak matematikako kompetentzian dauden eduki blokeak edo hauek agertzen dira. Zenbakiak eta eragiketak, neurriak, geometria eta espazioa eta informazioaren trataera. Gero zoria eta probabilitatea eta agertzen dira, baina guk zoria eta probabilitatea ere sartu dugu informazioaren trataera. Eta orduan, eduki horiek doaz pixkanaka areagotzen. Suposatuz, eduki horiek geroz eta erabilera handiagoa izango duela eta konplexutasun maila altuago bat suposatzen duela. Eta orduan, ideia da, hurrengo saioetan, pixkat honen jatorria azaltzea, nondik nora aliatu garen puntu ontara zuek ezagutzea, eta gero, gaia eztabaidara ekartzea. Baina, pixkat honaino iritsi nahi duen, bai? Zerbait komentatu nahi bali maizue, tarte bat hartuko dugu, eta bestela, nire aldetik bintzat, ez daukat gehiago kontatzen. Listo? Listo?
Bai, bai. Ni sartu da zuet. Bai, bai. Bidali, nolako sartu nahi zuet? Ba, bidali da zuet. Bidali da zuet sartuko ditut. Bidali da zuet da ni sartuko ditut. Bai. Bai, ulertzen dut, bai. Eske, dia lehentasunak ez dien gauza dira eta... Bai, ez dira lehentasunezkoak. Segun batzutan bai eta sortuta. Ja, baina... Bidali da zuet, da gizartuko ditut. Bai, beste lan dugu eta... Vale? Bai, gero bidaliko dut. Ja, dokumentua gero beste bizkera. Hala ere, larun batean